Arabako bertsolari txapelketa finalaren atarian da. Martxoaren 28an izango da finala, Gasteizko Europa Biltzar Jauregian. Txapelketa guztiek dute euren txapelduna, eta txapeldun guztiek euren txapelemailea. Aurtengo Arabako bertsolari txapeldunak ere badu txapela jazteko ardura duen taldea, Martxoak 3 elkartea. Gasteizen, 1976ko martxoaren 3ko gertakizunetan, greban batzar baketsu bat egiten ari ziren langileak desegiten saiatzean, Espainiako polizia armatuak ekintza hiltzailea egin zuen. Ekintza horretan hildako edo kaltetutako pertsonek eta euren senideek osatzen dute elkartea. Gaurko programan Martxoak 3 elkartea ezagutuko dugu Nerea Martinezen eskutik, eta Arabako bertsolari txapelketaren berri emango digu Uxue Diaz de Zeriok. Bertsorik ere ez da faltako, Arabako txapelketako Aramaiako finalerdia, eta andoainen Urria Saharak antolatzen duen jaialdia eskainiko dizkizuegu. Ongi etorri Martxoak 3 elkartearen hitzetik hortzerara. Zuen artean giroa dugu, ezinbestean epela, sentitzen gara gure etxean, izan bagina bezala. Arratsaldeon kaixo, zer modu zara maixo, gaurkoa dugu itzela. Holtza honetan jokatzen baita, Aramaixoko txapela. Holtza honetan jokatzen baita, Aramaixoko txapela. Arabako bertsozale elkarteak erabaki du Gasteizko Martxoak 3 elkarteak jantziko diola txapela 2026ko Arabako txapeldunari. 50 urte bete dira 1976ko martxoaren 3an, Gasteizko San Francisco elizan Espainiako poliziak egin zuen sarraskian, 5 pertsona hil eta hainbat lagun zauritu zituenetik. Martxoak 3 elkarteak gertatutakoa ez ahazteko lanean dihardu, eta elkarteko kidea da Nerea Martinez. Nerearekin elkartu nahi izan dugu Martxoak 3 elkartea hobeto ezagutzeko eta 1976an gertatu zena ez ahazteko. Nerea, zer moduz joan dira Martxoaren 3ko gertakarien 50. urteurreneko oroitzapen ekitaldiak? Oso intentsoa izan da, baina asko bete gaitu, jendearen erantzuna ikustea, hunkigarriak oso egon diren ekitaldiak eta omenaldiak, eta honek betetzen gaitu indarrez, azkenean borroka horretan jarraitzeko. Jendearen erantzuna aipatu duzu, gasteiztarrek nola erantzuten dute urtero? Beti erantzuten dute oso ondo, beti betetzen dira kaleak martxoaren 3an, martxoaren 3a gure maiatzaren lehena izaten da hemen Gasteizen, eta aurten ere izugarria izan da. Martxoaren 3an bertan izan genuen azkenean mobilizazioa, izan zen oso hunkigarria, plaza goraino beteta zegoen, alboko kale guztiak ere bai. Eta zergatik da garrantzitsua gertatu zena gogoratzea? Gertatu zena gogoratzea garrantzitsua da, eta batez ere garrantzitsua da gogoratzea zergaitik gertatu zen. Baina niri gustatzen zait garrantzia ematea zergaitik gertatu zen. Zer ari ziren langile horiek aldarrikatzen, ezta? Letu ditzagun zergati horiek gaurko hitzetik hortzeran. Eskerrik asko. Peru Abarrategik irabazi zuen Arabako bertsolari txapelketako bigarren final aurrekoa 377 punturekin. Modu honetan zuzenean sailkatu da martxoaren 28an Gasteizen egingo den finalera. Bi finalerdiak jokatuta honako 6kotea izango da Europa Biltzar Jauregian. Aro Arrizubieta, Iñaki Binaspre, Maile Agirre, Martin Abarrategi, Peru Abarrategi eta Unai Anda. Aita semeak zarete. Zuk Daniel, aita, ez zenuke bizitza artifizialki lusatu nahi. Eta badazpada aurretiazko borondateen dokumentua egitea erabaki duzu. Behin momentu alduta, zure erabakia kontutan har dezaten. Zuk Xabi, ordea ez duzu momentu horretan pentsatu nahi.
Esan zidaten erabakiok, albezain laizter arnitzan, bestela gaizki joan beharko, zitzaidalako bizitzan. Zu gazte zaude gaztea zara, lora ederroien gixan, bizi ezinik ez nuke nahiko, zuretzako karga izan. Bizi ezinik ez nuke nahiko, zuretzako karga izan. Karga bazara zainduko zaitut, ondo xuabe, xuabe. Jarri nauzuni lora edertzat, kasik larrosaren pare. Dioten ez da bizitza motza, nahi dut egin horren alde. Bizia nahi dut bizi topera, erion pentsatu gabe. Bizia nahi dut bizi topera, erion pentsatu gabe. Zu pozik zaude gaztearoan, zure konpa eta anaiz, naizta oraindik zu mintzo zaren, olako aurpegi alaiz. Erio hori gertu badago, nahiago nuke joan garaiz, nire burua gobernatzeko, kapaza ez baldin banaiz. Nire burua gobernatzeko, kapaza ez baldin banaiz. Mesede bat da hau niretzako bere horretan izatez, naizta zainduko zintudan aita maitasunez eta artez. Baldin bagabitz osasun txarrez eta norberaren kaltez, hain garrantzitsu baldin bada hau basinatu nire partez. Hain garrantzitsu baldin bada hau basinatu nire partez. Nerabezaro betean dauden bi anaia, zarete. Mendiluze anaia gaztea, 12 urte ingurukoa, eta Etxebarria Zarraga anaia zaharxeagoa, 14-15 urte. Gurasoek askotan hitz egin dute oporrak bakean, egitasmoari buruz, ederra litzatekeela Saharako haur errefuxiatu bat udan etxera ekartzea. Aurten arte ez dute urratsik eman, baina haranon, gaur afaltzeko orduan eman dizuete berria, hasi direla paper kontuekin eta litekeena dela urtengo udan 2 hilabeterako zuen adin inguruko gaztetxo bat etortzea. Afalostean logelan zaudete. Etxebarria Zarraga, Mendiluze anaia gazteari esan diok, sekulako ilusio egingo diala, anaia edo arrebatxo bat zuen etxean izateak. Mendiluze anaia gazteak ordea, ez du poz berbera erakutsi. Naizta gure etxean baden askileku, orain 3. hau dagoela gertu. Naiza gure harremana agian hobetu, naiz lagundu behar dela neuk ere ulertu. Zergatik ez ziguten aurretik galdetu.
Kexu zara ez baitute galdera bat bota, baina hainbeste aldu kontuak inporta. Bai eskotan luzea da daukagun sorta, beldurra ez dut ulertzen, baina hau ez da bronka. Lasai egon ez dira zutaz astuko-ta. Mesede ere izan da kasuan kasu, baina abiadura gehitxo daramazu. Ura hartzen badezu anaitzat igualtsu, jolasean arekin hariko zerazu. Neri kaso gutxitxo egingo didazu. Nik gurako nioke andoainerak utzi, gure gana ekarri eta jolasten utzi. Zure kexu guztiak nahi ditut igurtzi, lehen ere aritu zara nahikoa itxusi, behingoz izango zara anaia nagusi. Nagusitu ez hazi bai horren aurrean, beti gaude ikasgai baten beharrean. Barkatu hasi banaiz jarrera errean, honek erakutsiko dit derrigorrean. Mundua ez dagola nere zilborrean. Horixe izango da gure adierazlea, uda osasuntxu bat bera irabazlea. Kalimarik gabeko lehenengo kalea, laguntzea badugu gure seinalea. Behingoz jarri dezagun gure hondarralea. Nerea, zu Martxoak 3 elkarteko kidea zara, zein da elkartearen helburua? Gure elkartearen helburua izan zen pixkat elkar, 1989an sortu zen, naiz eta borroka egunean bertan hasi zen, 1976an, eta hasi zen pixkat egitura formal bat izateko, azkenean iritsi ahal izateko leku formaletara, azkenean justizia hori lortzeko edo instituzioekin harremana izan ahal izateko. Helburuak dira, 1976tik Gasteizko herriak eskatzen ari direnak, hori egia, justizia eta erreparazioa eta ez errepikatzeko bermean. Eta horretan gaude lanean. Ze testu ingurutan ulertu behar dugu 1976ko martxoaren 3an gertatu zena? Pentsatu behar duzue, 1976ko martxoaren 3an justo 100 egun aurretik Franco hil zala. Baina Franco dana utzi zuen lotuta eta ondo lotuta ez, Franco hil zen, baina frankismoa esan berarekin hil. Orduan, erreforma oso azaleko bat zan planteatzen ari zana gobernutik eta herriak planteatzen zuena zan erabateko haustura. Eta langile mugimendu horiek egia da lan baldintza duinak eskatzen zituztela, baina askatasuna ere bai. Eta oso borroka potenteak izan ziren, borroka horiek antolatzeko izan zuten eragatik, ez? Asanbladak izan zuen garrantzi handia, eta eskatzen zen, norbanako guztiak ikusten zuen berea defendatzen zala.
Eta nik uste dut horrek eman ziola borrokari indar handia. Eta nik uste dut gogoratu behar dugula zergaitik egin zen, ezta? Pues azkenean erregimen frankista horrekin apurtzea eta askatasuna eskatzen zen, ez bakarrik langileak, baizik eta emakumeek haien aldarrikan propioak ere bazituzten, eta ulertu behar da hori, testumuru horretan. Martxoaren 3an gertatu zen sarraski hori, bostilako izan ziren, zauritu asko tartean, zerta oraindik argitzeko dagoena. Gasteizko herriak lehen momentutik daki zer den hemen gertatuko zena, eta nik uste dut aurten gaurterrenean argi gelditu dela Gasteizko herriak badaukala argi zein den egia, benetako egia. Justizian asko dago egiteko, ze justizian beti topatu izan gara Estatu Espainiarraren impunitate ereduarekin, eta guk insistitzen dugu izateriaren kontrako krimenak direla, eta legeria internazionalak diola ezin direla amnistiatu eta epaitu egin direla, eta ezin dutela preskribatu, epaitu egin behar direla, ez? Eta bere bide horretan jarraituko dugu lanean, baina oso gogorra da. Eta gero reparazioaren bidean, pausuak eman dira, baina biktima bezala, San Fermin 1978 elkartearekin batera, aurreko udan hasi ginen ibilbide bat, edo eskakizun bat losatu genien administrazioari, zala eskatzen geniola Estatu Espainiarrari bere erantzukizun nagusia eta zuzena onartzea krimenetan, eta egitea erantzukizun hori onartuz, maila gorenean egitea adierazpen batzuk Espainiako presidenteari, hori onartuz, ezta? Eta horretaz gain, egian, egin daiteken ibilbide hori errazteko, beraiek haien aldetik egin dezaketen guztia egitea, adibidez, sekretu ofizialen legea bertan bera utziz, edo martxoak 3ren inguruan dagoen informazio guztia eskuragarri emanez. Maider, Saharako errealitatea ezagutu nahi eta bertara joan naiz 3 astetarako. Eta azkenean, agenda estu xamarra, hemendik abiatzerako. Joanes Sahararraren herrian igaro ditun egun batzuk, eta Joanesek esan din ezagun bat etorriko omen dela autoz urrengo herrira edo joan nahi duen herrira joateko, eta laster etorriko dela. 3 ordu igaro ditun, eta oraindik ez duna geri Joanesen laguna. Baina noiz etorriko da, esan dizut, laster. Tea edaten gaude, ondo nago tira, baina espero nuen auto hori dida, nahiko urduri nago kalerantz begira, Joanes zuretzat laister zenbat egun dira, Joanes zuretzat laister zenbat egun dira. Agian bi egun edo bitapiko, hor zabiltz bista beruntz eskumutur tinko, baina ez zaitez jarri hain paranoiko, erlojuak ez dizu inorrek harriko, erlojuak ez dizu inorrek harriko. Erloju bat badaukat, ta begira ara, ja eginda nituzke 10 asanblada, goizean laister esan, ta heldu da gaba, ondoko herrira oinez zenbat denbora da, ondoko herrira oinez zenbat denbora da.
40 kilometron daukazu helmuga, bidean faltako da jana eta ura, batera ezinak dira, hortxe dago muga, zuen erritmoak ta hemengo kultura. Zuen erritmoak ta hemengo kultura. Sahara daukazunez, herrita jatorri, ze patxada didazun ondotik igorri, inbidia dizut nik eutsi jozu horri, ta Euskal Herrira ez zaitez sekula etorri, ta Euskal Herrira ez zaitez sekula etorri. Banik joan nahi nuke bai Euskal Herrira, baina duda bat ere badaukat begira, oporrak ta bakean ote diren tira, denak zu bezalaxe biziko badira. Denak zu bezalaxe biziko badira. Zuen lehen zita duzue. Zinemara beldurrezko filma bat ikustera joan zarete. Peru, zuk hasieratik Andereri eskutik gogor heldu diozu. Zuk Andere eskua gorri-gorri duzu. Kalera atera zaretenean, Peru, Andereren eskua ikusita lotxatu zara. Zuri eskutik heltzen pelikula erdian, beldur asko pasadut hori da egian. Orain zure eskura botata begian, aspaldi galdu nuen nik gizonkeria, aspaldi galdu nuen nik gizonkeria. Janbearrean goxo zineman muturra, ia puskatua diteskuko ezurra, eta orain sartu zaitzalantza apurra. Maitasuna ote zen edota beldurra, maitasuna ote zen edota beldurra. Aitortzen dut nengoen beldurtuta zeko, esku bat behar nuen nik gogor heltzeko, beti biltzen naizenez maitekor antzeko, 3 metros sobre el cielo urrengoan hobeto, 3 metros sobre el cielo urrengoan hobeto. Ikusiko nuke ba oraintxe kolpetik, eta esango dizut gaur Peru zergatik, zurekiko gogo
badaukat nik. Zuk ez dutu nazazu baina ez eskutik. Zuk ez dutu nazazu baina ez eskutik. Baina nire dardara zen gaurko problema. Jadanik joan zaigu pelikula dena, pikadero galanta da bere zinema, baina aztu zaigu eskua elkar sartzearena, baina aztu zaigu eskua elkar sartzearena. Ondo legoke orain bazartzearena, gazteak gara dugu hortako kemena, pelikula maitzea ez da problema, orantxe hasiko da guretzat onena. Orantxe hasiko da guretzat onena. Nerea, eta nola mantentzen da bizirik martxoaren 3 hartan gertatutako sarraskiaren memoria? Dago herri bat, mantenduena bizirik 50 urte luzez. Eta mantendu da borrokarekin, kalean egoten eta lan handiarekin, militantzia lan handiarekin. Eta, bueno, egin dira euskarri ezberdinak, memoria bizirik mantentzeko, adibidez, bisita gidatuak, daramagan zehar egiten direna, audio gidatuak. Eta gero egin dira ere unitate didaktikoak, bai institutuetan eta baita hizkuntza eskolatan eta euskaltegietan ere erabiltzen direnak. Eta sortu egin da, azkenean ekoizpen kulturala handia egon da 50 urte hauetan, ja 50 kanta baino gehiago daude, adibidez, dokumentalak egin dira, filma, liburuak, eta guzti horrek joan da memoria kolektiboa hori eraikitzen. Garrantzitsu izango da zuentzat pentsatzen dut gazteak ere memoria horren parte sentitzea. Noski. Guretzate transmisioa izan da beti oso importantea, nik uste dute hemen Gasteizen transmisio hori familietan eman egin dela eta denok jaso dugula gure etxean, non zegoen gure familia martxoak 3 horretan, eta gazteek hartzea memoriaren eraikuntza horretan parte oso importantea da, ez? Abesti desberdinak egin dira historian zehar eta aurten 50. urte horren honek badu bere abestia, zergatik egin nahi izan duzue? Gure ustez importantea zen, martxoak 3an Juiziak duela 50 urte Campana de Zamort egin zuen bezala, izatea gure ereserkia edo martxoak 3ko himno bat, baina 50 urte eta gero. Argi geneukan izan behar zuela euskaraz, argi geneukan abeslari izan behar zuela emakume bat. Letra jarri dio Karmele Jaiok, musika egin du Idoia Asurmendik eta gero egin dute bertsio luze bat Ari laukote, 3kote batekin, Koldo Uriartek egin dituela moldaketak. Memoriak bizirik iraun bitartean, zauritik jaioko dira amets berriak, ez? Guretzat hori da martxoak 3. Ez da zeozer nostalgikoa, ez dira duela 50 urte horrela gertatutako gertakari tragiko batzuk saldu nahi duten bezala, ez? Guretzat da borroka, guretzat da borrokarekin jarraitzeko, ez? Ari bat, ari horrekin lotuta gu gaude eta borroka horrekin jarraitu behar dugu, eta da borroka deseroso bat. Eta martxoari 3ren memoria deserosoa da batzuentzat, baina asko sentitzen dugu, baina horrek ez gaitu geldituko eta borroka horrekin jarraituko dugu.
Familian oporrak kanpoan pasatzeko asmoa zenuten. Petroleoaren igoera dela eta bertan bera utzi behar izan duzue bidaia. Ta Aramaion geratu beharko duzue. Zu Martin, alternatiba bila hasi zara eroak bezala. Zu Danel ordea lasai zaude herrian geratuta ere. Bateko gerra eta besteko konkista, ezin kanpora joan, taldatuaz pista, ondo pasako dugu, zulasai artista, 15 metrokoa omen da txirrista, 15 metrokoa omen da txirrista. Eta umeltzen bada hortxe hor dagoa, baina petrolioa begorantza doa. Niri ezait bekaiztu ordea gogoa, Benidor baino bea da embarkaderoa, Benidor baino bea da embarkaderoa. Hemen pasako dugu egun eta gaba, familiarentzako hauxe ez da traba, egingo ditugu guk 11 algara, Aramaio Zuitza, txikitxoa bada, Aramaio Zuitza, txikitxoa bada. Zertarako joan behar gara gu arantza, hau Suiza badugu, da Suizan antza. Eta nik hartzen diot oporronan traza, txiringito hilara da ekiko terraza, txiringito hilara da ekiko terraza. Poteoa hemen da hain kontu zuzena, alkoholik gabe hemen bat dugu errena. Ta ja okurritu zait bai planik onena, han boto igoko dugu, bai baina taberna, han boto igoko dugu, bai baina taberna. Beraz gu hemen gaude ondo gukieto, geratu zaigu Martin oporra kompleto. Petrolioa beraz gora igotzeko, inonez gara egongo hemen baino beto, inonez gara egongo hemen baino beto. Korrikak pizten digu txinparta barnean. Bai, ala izan oida, hau datorrenean. Bai.